Proportzionaltasuna ikusita, tutorial honetan ehunekoak aztertuko ditugu. Ikusiko dugun moduan, ehunekoak eta proportzionaltasuna erlazionatuta baitaude, bai. Konkretuki tutorial honetan, zenbaki baten ehunekoa nola kalkulatzen den ikusiko dugu lehenik eta behin. Orduan, lehenengo, zer da ehunekoa? Demagun, ehuneko 30 zer den jakin nahi dugula, bai. Ehuneko 30 da, tarta bat edukiko bagenu moduan, eta 100 zatitxotan banatu, eta horietatik 30 zati berde hau hartuko bagenu moduan, bai. Hau, zati berde honek adierazten du, tarta osoaren, 100 zatitxoen ehuneko 30, bai. Orduan, hau ere, zatiki moduan, badakigu, adieraziko litzatekela, 30 hartu ditugula, ehunetik. Bai, orduan, ehuneko 30 zatiki moduan, 30 ehunen izango litzateke. Eta zatiki hau ere, zatiketa eginda, badakigu, 10 daukagula. 30 zati ehun, 0,3 da. Beraz, 10 moduan, 0,3 izango litzateke ehuneko 30, bai? Orduan, ehunekoak zatiki moduan edo 10 moduan adieraz ditzakegu. Orduan, demagun, eskatzen digutela, 120-ren ehuneko 30 kalkulatzea. Bale. Zatiki moduan, badakigu, 120 bider 30 ehunen eginda lortzen dugula 120-ren ehuneko 30 kasu honetan. Zatiki moduan. Eta zatiki biderketa hau eginda, 120 bider 30 ingo litzateke goian, goikoak goikoekin biderkatzen direlako, eta 120 behan ez daukanean ezer bat imaginario bat daukagunez, bat bider ehun behan geratzen zaigu ehun. Beraz, biderketa hau eginda, honek ematen digu 36. Egin dezakegu eragiketa berdina, baina 10 moduan. Biderkatuta 120, bider ehuneko 30 adierazita 10 moduan, bider 0,30. Eta honek ere ematen digu 36. Beraz, zenbaki baten ehunekoa kalkulatzeko egiten dugu zenbaki hori, bider ehunekoa. Zatiki moduan edo 10 moduan egin dezakegularik. Ondo da, goazen zenbaki baten ehunekoa beste adibide bat ikustera, bai? Demagun, 1252-ren ehuneko 37 kalkulatu behar dugula. Beraz, badakigu, 1252 bider ehuneko 37 10 moduan izango litzateke 37 zati ehun, eta honek ematen digu 0,37. Beraz, izango litzateke biderkatzea 1252 bider ehunekoa 10 moduan adierazita. Eta honek emango liguke biderketa eginda 463,24. Beraz, gu daukagunean, kantitate bat, 1252 ez, kantitate total hau. Biderkatzen dugunean ehunekoagatik, bai, hau, 10 moduan adierazita, beraz, 1252 bider 0,37 ematen digu zatia, bai, ehuneko 37 adieraziko lukeen zatia, 463,24. Bale, beste adibidetxo bat. 220-ren ehuneko 115. Berdina inbarko genuke, 220 bider ehuneko 115 hau 10 moduan, izango litzateke 112 zati, abarkatu 115 zati egon, beraz 1,15 eta biderketa hori eginda 253 aterako litzaiguke. Beraz, badakigu, totala 220 zela, bider ehuneko 115 dela, bider 1,15 egitea, eta zatia 253 izango litzateke. Konturatzen zarete moduan, batzutan, zatia, bai, hasierako zenbakia baino handiagoa da. Zergaitik, zeren ehuneko 115, ehuneko 100 izango litzateke hasieran geneukana, eta 115 gehiago izango litzatekelako. Bai, horregatik ateratzen zaigu, zatia handiagoa, bai, zatia ez du esan nahi txikiagoa izan behar duenik, bale? Beno, eta hauetaz aparte ditugu ere ehuneko erraz batzuk, bai? Eta hauek dira, bai? 220-ren ehuneko 50 adibidez. Ehuneko 50 da, ehun laukitxoko tarta horretatik 50 hartzea, justo erdia hartzea. Beraz, kantitate baten ehuneko 50, kantitate horren erdia da. Orduan, ehuneko 50 dugunean badakigu, egin behar dugula kantitate hori zati bi.
bai, bestera bat adierazteko izango litzateke zati bi. Biderkatu beharrean 0,5ekin, bai, izango litzateke ehuneko 50 hamartar moduan, zati bi egiten badugu, emaitza berdina lortzen dugu, bai, 110. Orduan, 220ren ehuneko 50 buruz egitea erreza da. Horregatik dira erreza bai, da 220ren erdia egitea 110. Bale, beste bat. 80ren ehuneko 25. Ehuneko 25, ehuneko 100 laukitxotan banatutako zati batean, 25 hartzea izango litzateke laurdena. Beraz, kantitate baten ehuneko 25, kantitate horren laurdena da. Orduan, badakigu, 80ren laurdena dela, 80 zati lau egitea. Eta honek ematen digu, 20. Haure, buruz errez egin dezakegu, bai, 80ren ehuneko 25 laurdena denez, zati lau, 80 zati lau erreza da, 20 da, bai? Bale, eta azkenengo ehuneko errez bat. 125en ehuneko 10, bale. Kantitate baten ehuneko 10 egiteko, kantitate hori zati 10 egitea da, bai? Orduan, 125 zati 10 ere oso erreza da, bai? 125 zati 10, koma hemen atzean daukagunez, ez daukagunean koma, leku bat mugitzea da, beraz, honek emango liguke 12,5. Bale, hiru honek, buruz oso erreza dira, ehuneko 50 erdia da, zati bi egitea, ehuneko 25 laurdena, zati lau egitea, eta ehuneko 10 eskatzen digutenean, zati 10 egitea da, eta bere buruz oso errez egiten da. Bueno, lasai ze, honek zenbaki baten ehuneko praktikatzeko ariketa batzuk eginda, errez ulertuko duzue.